Zer dira etenaldi aktiboak? Funtsean izango litzateke jarduera fisikoa gelako saioetan sartzea. Gelako irakasleak ere kezkatzen dirala gaur egun atentzio, konzentrazio maila beraien ikaslegoarengan murriztu egin dela. Eta badaude hainbat ikerketak esaten dutela mugimendua nolabait areagotu egiten dula konzentrazio maila hori. Beraz, irakasleak ez du galtzen denbora, baizik eta probestu egiten du denbora hori, beraien edukiak ere birpasatzeko. Zergatik okurritzen zaigu hau sartzea? Gizartea aldatu da eta mugimendua murriztu egin da. Garai batean, neska-mutilak klasea bukatuta gero, ateratzen zian eta jolas asko mugimenduzkoak zian, eta gaur aldiz jarduera asko dituzte eta jarduera horiek generalean inaktiboak dira. Guzti hau kontutan edukita ere ikusi behar dugu, osasun munduko erakundeak aholkatzen digula gazteriak gutxienez egunean 60 minutu jarduera fisikoa egitea. Eta hori gaur egun ez da bermatzen. Beraz, halako programekin gutxinaka bermatuko dugu kopuru horietara iristen. Hori dana itxeko gu sortu duguna da fitxa batzuk. Eta fitxa honen bitartez, ingo zegoen esan irakasleak aukeratuko zegoen bat, bere nahi da bena, eta honen bitartez dana dago hemen ipinita. Adibideak zela ditzen da, eta berekin gozegoen esan, ikasle izan dute moduan altxatu, hasiko ziren edukixan lantzen, eta hori, iraupena izango zen, azken jota 50 minutu. Honekin lortzen dena da, edukixan lantzia, errendimendu akademikoa areagotzia, eta baitza atentzioa eta konzentrazioa areagotzia. Orduan, edozein adinetako ikasleek lantzeko aukeria daukate metodologia. Irakasleek ez dauke formakuntza berezirik eduki behar, gu sortu dugun fitxategi honekin, edozein irakasleek, estan espezializatua heziketa fisikoan bebai, hartzen ditu fitxa honek, eta oso bizuala die, oso erakargarriak, eta orduan oso errez ulertzen die, betiko dinamika normal horretan, itzen dena eten, altxatzen die, eta beti modu ludiko hauan, eta gainera hori importantena dana da, gorputza aktibatzen debela, eta horrek atentzio eta konzentrazioan daukan eragin onuragarriak. Ezagutu nuen, WhatsAppetik pasatu zidatelako, eta berehala konturatu nintzen irakurrita proiektuan zetorrena oso ondo justifikatua zegoela, oso erraza izango zela saltzea apurtxo bat klaustrokidea, azkenean beraiek direlako egin behar dutena, eta gainera ikusten duen oso beharrezkoa, ez? Sobre todo las ventajas que aportan es que el alumnado se encuentra más alegre, participativo y muy positivo. Activity break egitearen ondoren, ya ez daude agobiatuta. No me parece difícil organizarlo, no. Ha habido un antes y un después. A medida que ha pasado el tiempo, ningún problema. Zaude horrela egiten lana, gero mozten da klasea eta ondo pasatzen duzu eta gero lasaiago geratzen zara. Gure ikasleek gero eta denbora gehiago egoten direlako geldi eta beharrezkoa delako apurtxo bat mugimendua. Ona delako gaita ere gauzak ikasteko, memoriarako eta aktibatzeko apurtxo bat buruak. Esta experiencia es muy positiva y la recomendaría a otros profesores. Bueno, pues entonces seguimos con los vídeos, ¿vale?